izaera izan nahi du, behaz, ez enetik horrea bakarrik, bezik, bi norabidetan ez, zuen gandik horrea ere bai. Konturatu nahi zenez eta izlabietako informazio gisa, gure tegiak izan dualako eragin bat, herritarrei ez ezik, gure ekintza beti herritarrei orokorrean deitzen dio. Baina hori kontan, alegin berezi xaua, o aparteko bat egin dugu, irakaskuntza munduko jendea, eta hemen konturatzen naiz, bai ikaskuntako, eta edukuen irakaskuntza, maizkideko, irakasbiak, inguratu zaizkigu. Beraz, maila batian helburu hori lortu dugu. Euskara ikasten zatenak bai, bertsoskola zaitzatenak bai, eta bizitzan zehar ibiltari garenak ere elkartu behar hau. Eta itzekia eskuartean dudan liburu honek eman ditu. Errezildarren ateraldia. Bazet horrela, elkar ezagutzen dugu eta bazet horrela zerrekin nahi ziela, jakin baina egien, behariak esan da. Eta azkenean, behiritsi da momentua, argia ikusten duran honek ere. Eta errazildar batzuk batzuk hemen, gezurrea baliru ere zuenak, iruditzen zaigu balio dezakeela. Beste gainontzeko hizkuntza, eta hizkuntzaren dugu bizipena aldatzeko ere. Zenduke gara pentsatuko. Asko goiroa izan zitekenik, baina gaur iruditzen konturatuko zehaten. Ez da txokokerietan oinarritutako liburu bat. Nolabait, ondare, natur ondareak, natur parkeak eta horrelako kontuak natura erreserbatzeko, ikaunarazteko kontuta gaude hola martxan jartzen dian. Hizkuntza mailan esan diteke errezin alako erreserba modukoa dela. Hizkuntza bizia, egunero erabiltzen den hizkuntza hori zenbat zorroztu diteken, ze grazia aurkitu diteken hizkuntzaren bidez, adibide egokia jasoko dugula gaur. Izan ere, zein hori entzuna edo irakurria dio da. Hizkuntza eta xaboiak ez daukate zer ikusirik. Xaboiak erabiliaren poderioz agortu ditu. Hizkuntza alderantziz. Eta gehiago erabili, orrunda gehiago zorrozten da, orrunda zutu gehiago ateratzen zaigu. Eta errazildarrek ez dute besterik egin. Natural jaso duten hori, natural jaso ditu, natural erabili, eta edozen egoeratan hizkuntzaren grazia, txispa hori sortu. Eta ateraldi horretan aurkituko dugu hori. Beraz, ondo pasako dela egitzen gu, arre egingo dugu, eta ontara izketa etorri zaizkigunak, nase bazuten emanu bazkano. Igual, baterekin jazela, aproxe izmendik gertu egin zela Luisa bakigu, guare, aipatu agera bedi, eta zuena gaitza. Nik uste, gure artean, zerbait esateko sortzen zaigunean, eten, moztu, beraiek kontatuko dute liburuaren prozesua, liburua osatzaren prozesua nola izan da, manaren uste ateraldietatik gehiago joko duela, nahi deskuetekotik jo, eta, dama prostua atealtzea. Eskerrik asko Inazio, eskerrik asko torritzen denoi. Guretzat doa handi bat da hemen, hola etorri eta horrenbeste jende gaur arratsaldean biltzea, gure berriketa entzuteko. Eta hemen euskaltik egiteko jendea da esan dugu den Inazio, eta gogoratu naiz, eta imanu da gogoratu da seguru asko, ia 40 urtera ez dira urruti, 75 urtean izango zen ni Aijako jau eskolak ematen, alfabetatze mailako klaseak eta ematen ari nintzen horren gai hartan, denetik, probatu izan dugu eta akordatzen naiz klaseak eta zein joango, eta iman horretzala, bestea, da, nik petxaten duela nik gaur amezu bezala nizko niztea egotxe behar diot,
Baina, bueno, gutxienez, ordu hasi genuen harremanak, gero luze irauldu, eta han berritan, ni liluratu nindun, Imanolek buruan zebizien errazilaren ateraldien, errazilaren historien kontak eta horiek. Eta ordutik, neuzkan nire burua sartuta eta esaten dion honi, hau publikatu behar zeo. Nola edo, hori nola publikatu behar, hori izke esateko eta baina hori papelian da horrek aldo ikoik eta utxienez egin beharko jau aproba bat grabatu bat egiteko eta gero hori papelian ikusiko publikatzeko moduko da edo duda askokin. Eta pentsa zenbat duda irauldu norra zenbat denboran irauduen, nik jubilatu arte, ez gara hortan hasi. Nik jubilatu eta hauek ere, juntatu afari baten bueltan, bi edo hiru afari egin ditun, Lois Abetxe hautan dit, eta gero beste horrekin arretzen inguruan ibiltzen garen, beste zortzia marra daun, eta alaxe, lagun arte giro hortan, batek bat, besteak beste bat, historia kontau, urrengo afarian beste morroskara kontau, gero beste inguruko batzu egin bilduta haienak ere jaso, eta paperean jarri. Eta paperean jarritakoan, gero, alako horraztu denak ginen, hori, ardura hori, Lois Abetxek eta iruro hartu den du. Eta hau bai eta hori ez, eta hori hola gordine egiten den pixkat eskasua batu behar dio hori, eta saiatu behar bintzat liburuan jarri ditugunak inor gindu gabe, guk nahi genuen mezu hori jendearen gana iritsi arazten. Eta justu horixe egina izan duguna, horixe izan da bintzat euskara aberatz eta eroso hori bada huela. Ez dala askotan pentsatzen dugun bezala euskara batua ez dakiz zer gauza elkor motz, zertarako grazidik ez duen, balio ez duen, gauza atrofidentzia bat, amorfo bat baliz ez dela, ez euskara aberatsa, euskara batua zein, ez delako euskara aberatsa, erabiltzen bat imala izaten da aberatsa. Eta honek esan du, xagoiak estatu egiten dela, baina basarretarren erremintak zenbait gehiago erabili eta brillo gehiago izaten du, zenbait eta eskuartean gehiago ere orduan da zorrotzago, edo orduan da egokia izango da bere zereginetarako. Eta guk horixe, ondare horren, nolabait, eizan ibili izan da bizi guztiak Imanol errazilarrekin bere bizitzan izan duen harreman luze horretan, eta eiza horretan, tirorik gabe, baina bere almazenean material asko bildu eta kontatu, eta nik uste beste inguruko guztiok nolabait zaletu ere bai egin gaitu dela, bere kontakizun hori egin, eta hori izan da liburu honen arrazoia, eta nolabait euskara bizi erabiltzen den eguneroko zeregin guztietan, eguneroko ordu guztietan erabiltzen den hizkuntza hori edozertarako gai bihurtu daitekeela erabili egin, hori da kontua. Gaur egunean gertatzen den bezala, hizkuntza baino gehiago jakin, eta hizkuntza gutxi erabiltzen baldin bada, edo eskola bakarrik erabiltzen baldin bada, handi lagunarten espainoa erabiltzen, euskara hori erosoa eta aberatsa eta izaten zailagoa da. Baina jolasean bezala, lanean bezala, festan bezala, beste edozertan erabiltzen den hizkuntza hori, badakik dudan hori zer da. Eta liburu hau, esan dut bezala, jende askoren artean egindakoa izan da, guk bildu dituen horiek paperean jarri, eta hala plazaratu ditugu, eta plazaratu ondoren, gure kezka eta beldur handia izan zen, nola publikatu. Eta egia esan behar da, ez du iluna aldetik laguntza gehiagik bilatu liburua publikatzeko orduan. Diruetan eta liburuetan gastatuta daude. Zuluak ez baldin daude. Eta guk egitea geneukan hori azkenean, txesak genuen, aurrera egingo dio, aber ze pasatzen da, ze ateratzen da, eta geure apustu egin dugu eta esan behar duguna da, ikaragarri agera hona izan duela, hasteko guretzat garrantzitsuena errazilen. Erraziko herriaren kezka pixka bat egin, errazilarrek nola hartuko ote ziguten, gu errazilarren inguruan ibiliagatik errazil kanpokoa izan da errazilarren nola onartuko ote ziguten gure lan hori, eta ikusi duguna izan da, ikaragarri agera hona egin diola, eta hori bera guretzat nahiko salida. Eta gero horrez aparte, azpeiti aldean da ere, ematen dugu politiko ari dara saltzen, eta, guain arte behintzat izan duen arrerarekin gu nahiko pozik. Eta, nik izan beharreko sortuak
gero, liburua bertan, nahi bat dut ezbetasun gehiago kontatzeko, hemen azalean, jarri dugu liburuan, mikrofono bat, eta jende morroska bat dago. Zer adierazi nahi izan dugu, mikrofono honen barruan errazil dago, errazitu ondare hori, bildu nahi izan dugu, mikrofono honen irudi honen bidez, mikrofonoa ez baita bertsolariak kantatzeko erabiltzen duten persona bakarrik, kazetaritzak erabiltzen dutena da, beste dozeinek erabiltzen duen erreminta ere bada, nolabait ondare hori jasotzeko, jasotzeko ondare hori paperean hemen liburua jasotzea besterik ez dugu egin, eta aldan forma nolabait biziena edo hurbilena izan litekeena ematen saiatu, euskara batuan egin dugu kontakizuna, eta ateraldi edo kolpe edo elkarrizketa bizi horiek jarri ditugu aldenan errazildar izkera gandik aldan gertuena, euskalki horretatik, nolabait hor esaten duten modu horretara alden hurbilena eginiaz. Dena den, nik esan dut egin horietan liburu honek entonazio hori, errazildarrek izkeran duten gerrazio hori faltako du, paperean dagoenak, baina norberak altuan irakurri eta errazildarren estilo pixkat ematen saiatu eta iko gerrazi gehiago bilatuko dio, eta orduan nolabait esan diteke, begiz eta belerriz irakurri beharreko liburua dela, gure ustetan behintzen. Eta ateraldiak ipatu ditu, baina ez dut ateraldiak bakarrik, ateraldiak bertsoak, beste kontakizun batzuk, Nexo Maria Txukarroren Irriparezko Pintza liburuko zenbait pasartere bai gure hoki bilatu ditugunak, hola osatu dugu liburu hori, eta, bueno, kurso gertatzen den, baina inan hori, mango dio txandak esaten, bere zerbait esateko da dota. Azalun, bakara bezo ez tari bakin diko narratx, gain zen ere, baina hori gero. Lehen hori askotan izan dut, bizitzan suerte asko izan dela da, eta suerte bat izugu horretia izan dut, Baxarrien jaiozina. Baxarrien jaiozia horrek emandik naturarekin gertuago izateko aukera. Eta nik uste natura berez oso jakintzu dara, ez da begiratu besteik, urtaro bakoitzian eta landare bakoitziak eta abere bakoitziak bere segnaren eraginez egiten duen lan guzti hori, bertatik bertara ikusti eta gozatzi izugarri dara, eta horrek aldi berien asko erakusten diola persona batik. Eta horren adibide garbia da lehenko baserretan zarrak gure aurreko arrazo eta bat eskolatu getzian, baina natural eskola horretatik irakurri zuten ikiragarri. Eta ikusi besterik ez dago, orain arte egin dien lanak, naiz eta eskola da antzigare egizan, papereko eskola horretatik, ez eskolak ez zuterako, zenbat gauza garrantzitsue egin duten, ez hizkuntzan bakarrik, beharra hain da maizu ona, eta baserritarrak sentitu du beti alako beharra, behar guzti hori eragiteko jakin du egodia iragartzen urtar bakoitzian zer landatu nola eta bat, eta hola simple esan da material bakoitzan portaeraren nola izan ditegen zuzenen da bat ikasi dute behar horrek eragin da. Esate bat erako oindala lanen bat urte inako etxeak zuti daude. Eta hoien eta nibilidan materiala, esate bat dago egurrarea, ilargiak inde, historiak inda bat da, ondo landuta, garai honian botatako izan espaldin badira, eurori gonezko aspaldi galdua zer den, daneko etxeak gero eta zer den zuti daude. Eta gero, denaen gainetik eta sekulako dela sinistu hormigoia egin hondik, ez da, inizte garantik, azite daude bildurtzen, hormigoia esotean, inizte urteko bateria eta bat. Eta aldo, nengo jende zarra jakindu, egurra egin inizte urteko bizitza baten eraikuntzan eta bat. Hori bezala beste milea gauza italetxezke, aberen da
eta berak, beren zenan eraginez, zen lan egiten dituzten, guk galdu ditugun zen mordo batik, ze erakuspen ematen dien adere bakoitzak eta bat. Guzti hori bertari ezautziak eman digu ventaja izugarri bat baserritarrei. Eta hau esaten dut gutxora bera liburu honetan naturaren gertutigen bizitzen jende bat, herri bat, dala errazik, eta nola zaindu duten hizkuntzaren bizitasun hori, eta nola landu duten da hizkuntzaren jolas nola egiten duten, da zein polita dan hizkuntzareko jolas egitea. Eta gero, suerte aipatzen hasien ez eskio, hainbeste errazien darrekin, harremanak izateko aukera izan dut nire bizitzen, izan dut hemen, amona errazien darren nuen, haren ondoren gukin harreman ezin hongia izan dugu, gazte denbora guztiak, nire jaiotetxetik erraziko mugara 3 kilometro besterik estea, oin bizien ezin etxetik edez, euski, eta igande baukitzean ezken egin beste gauzik egin bizikleta hartu eta ezin erronda egian da bat, eta zenbat parranda, zenbat gozatu hori, zenbat eta egin izan errazin dara bat ez, horreko astakotro famaro, kirteo famare, baina agian mende hortik xara eta zehak izan duen, beti zenditu oso eroso, erdelaren taktik. Gero, lanto gilean ere, esan dira behi, alen osaba migazik gara hartan, dutik bitintzen garaian, gero gero lanto gilean ere, pasako zian igual, dortamaro iruregi mutiliko da ezin gara. Hori bersotako nola berri horra lan pixka bat hizkuntza eta landu beharrak horrek, pixka maite mintzen zaitu hizkuntzarekin ere, eta golpe horiek nola gustatu egiten diren, pixka bat izena ezela uste, halako sasatzaile bat, pixka zirikature asko ditut errezindarrak, nire inguru nibile direnak, eta hor errezindarrak, errezindar natuek, zenbat zirikatu hainbeste eman du beti. Eta guzti hori, nik hainbeste histori polit eta asko egin zein gordoa hemen diok azero zorgehiago. Baina horrez, inguruan da, honek esan duen bezala, tartea kontatzen dituen, eta, bueno, hori egizio gazten usteik, hori akontot indarazio eta bat, hau, atera da, eta nik uste dut, honek, hau irakurtzen du nahi, esango digola, esango digola, euskeraz bizi, euskeraz pentsatu, euskerakin jolas egitea zein politia da. Besterik gara. Eta hau, egiten ibile zen demoran, eginik eran demoran, egin izan, beste gozatu hartu du, deno, ez zen, ez da meritik batzea dugu, gozatzen da egin bat egiztako meritik, zubitutu egin du, izango zuen behar da meritik bat. Nik uste irakurri gordunetan nire gozatu nolak egin ditugun bileratan da, txastega saltzen ziren artean, bileak eta bat. Eta, bueno, nahiko atsegin gastatu zaigu, eta espero dugu zueri ere ala izatea. Hemen daude histori goroska bat, zuri txarren, galdut egun asko dongo dira. Igual hemen daude baino hobiak baino, alegin da nindu, akorretu dena biltzen. Eta hitzarekin jolas egiteko, arrazoi egatik egiteko liburu baldin bada, eta bersolaritzare berez hitzarekin jolas egitea denez, zinen bilatuko duzu azken samarreko horri baten, 168 horrian, etumeka, eraziko oso bat hau, erazita izarnaren mugako bat. Hau, kasualidadez, egun baten goloxe, eskol telebistako batzukin mendibili bat egitea grabatzea jun, eta egon dien oso horren zan, eta puntu horretan nagoela, jabetu ginean, 20. mendeko bersolari
puntako danan, erdiko mugarri bat, konpasa gainartu eta baiko gertu biltzen ditula bertzore denak. Eta esango izuet, nola nahi. Ez duetaren onduan, garrarumametroa daude, txapel da zepain, bi etxe bat, txapel gorazion, da beste gorazion, pista bat erdilean dutela. Gero handik, garrarumametroa sagarri, Jose Lizaso amazu nango, eta gero gara ondorengo historia egin, kalian ezan gero, eta pasagir pajondan hazi izan, eta soldadoz kartonik bizimodua eman zuen. Handi dira xo korostita, batxi turzaeta, berzo jartzaile oso mazan atxon bat, nik zautu non guztu, eta haren onduen beste bizitzan, beste korostite bi basari bila, haire kagaile diaren bila Santa Eskindi bizitze zienak, eta bera zuen artainola, eta puntu horretan de begira jarri, eta izarrezko erlo, izarretzen punta-puntan erlo da, puntu irautuna, haren azpik aldein dago, Jose Agirre Basarria bizbiztaz puntu hortatik. Eta egon gero zona zenuen hartan, eta itziara da behiratu, endoieko gaina ikusteta dena Uztabideen etxia. Ikusten da. Oinez abitu, eta 20 minutura Basarri jaiotu txigo. Atzeko da bixe behiratu, eta loi zaletxe berreo minutura. Eta muga hortatik, aiako muga ez da oso urrutik, eta lasarte lehitza jaino bazen ere, aia lehitzen oso horretik. Beraz, eta gero, Raxabak zantzen egitea akzioetan zatik ez. Orduan, puntu hortatik hasi, eta hartu daitezke, txapel, zepai, Lizaso, Agirre, Uztabide, Basarri, Loi Zaletxe, Artainola Kosteite, Lasarte, eta gure txiez. Hori gara nindeko, eta kilometro gutxin hartien da orduan. Nik uste, halako erreserba moduko egon dala Ermilloko bastar horretan, inundik gutxi kutsatu bat, eta kutsaturaik ez horren eraginez, bai errezetaren izketako bisitazuna, eta bersola itzagere izan du indarra, berezi bat. Hortik horrak gero... Liburu behar, esplikatzen hasi da, guk hemen lehenbiziko atal bat bilauko ez zuen, erromatarrak eta euskaldunen arteko Ermilloko gudu famatuak izan honen zienak horren ingurua lehenda bat edo bada hor, hemen bilatu behar dugu, alako bertso sorta politatzu. Eta gaina hori 19. mendien, 3 bertsolari handi horiek gai horri bertso sorta jartzeko, esan nahi du horrek 19. mendien, sona ondixamara izan zuela, Juan Venanzio Arakistainek edo iretzia mutzuen tradizionez basko kanta horazki buruak, hor esaten du, euskaldunen buruzak ilaleko bide eta otso bat, horien inguruko hor izan ziren gerrak, eta bat. Eta hori bertso zarrite daukate, bai, Xenperarrek, Pedro Mario Otañok eta Txerritak. Eta baina, Txerritan bertso hauek, kanta horrein izan dira, Pedro Mario Otañonak ez dakit rasodiena da ez, baina, bintzat, bertso sorta baina gortzen den, ebitu zaigu, alako sona izan bat emazun, errezi inguruko leku horrek, 19. mendien, bertso elige jarri berzia. Eta hori sartu du hor, bitxikeri bezala, baina ez bitxikeri bezala bakarrik ez, liburuan zehar bertan, ateraldiak eta bertsoak, bertsolariek behaiek egitako ateraldiak eta partean badaude, zerpaien asko daude, beste zenbaitenak edo, kartean orduan, bertsolari horien zenbait bertso, sartzen joan gara, bai Loi Zaletxenak, Loi Zaletxetarrak, hor, senide pila bat izan dira, gozatzen nahitu dienak, eta gero, oaindik ere, oain baino lehenago ere, 80ko hamarkada hortan, errezilen bertan, errezileak gazteko herria bat izan zen, herriko txapelketa antolatu zen, hiru txapelketa 3 urtetan zehar egin zituzten, eta gero, nolabait dikatu edo egin ziren, eta utzi egin zuten, ziotelako segitzeko modurik edo bilatzen edo beroaldi hori pasa behintzat. Nolabait adierazteko errezilen garai hartan, ez izkera beratxa bakarrik, bertsotarako zaletasuna eta bertsotarako
gaia ere, bazutela jende asko, eta bainik ere neurri bat bertako gazteak bintzat, bertso eskolatan da bintzat, bertso jartzen da ere politia dira, bapaten egitzen dira, eta horien lekukotza batzuk ere sartu ditugu. Hori da liburuan sartu duguna, bildu ditugu. Bildu ditugun ateraldi horiek, eta gero, esan dizu da bezala, Iniexo Maria Txokarro ere, hori errezila zen, horren liburu bat sendoak argitaratua bazeuen, bere historia kontatzeko grazio horrekin. Hemen hauen artean kontatu izan ziren, historia desente ateratzen ziren liburu hortan zeudenak ere, horren nolabait liburu horri berori eman diogu, liburu hortan zeuden historioiek berorretan kontatu ditugu, kontakizunak, historiek batek kontatu, ala bestea kontatu, aldatzen dira gauzak, baina gauzak ideak azkenean gauza pertsua dira. Eta Atxukarroren histori mordoska bat uzena bat inguru edo asko ditugu baita ere, eta hoxe da, liburu horretan bildu duguna. Eta bertako personak edatxo baitatzen hasita, honi pixkat bide emateko histori bat edo beste kontatu dezan, hemen agartzen diren personai ospetsuenak, esango nuke, berez personai asko dode, igual, egongo dira, eunda eta bat histori, edo eundea gola histori egongo dira dira, Akilino Izmendi Zepairenak mordoska daude, Loirisa Letxetarrenak desente daude, Azpila zan beste horko personak egomosa bat amen dauden errezilarrak gogoratuko dira Azpilen historiekin. Jose Mari Lazkano, txerrindulari izan zenaren aitea, gura ere, baserri arotza eta artistan bila izketan ganien bezalaxe. Gero beste fenomeno bat dago, oain urte asko ez da behindakoa, Galarra Zaletxe Bartolo, Loiritarra gai, Loiri Txurin, abestea ibat, eta, bueno, beste historia asko daude hemen, esan izan bezala, bildu ditugunak. Loiritako batzuk, nik uste konta ditzaken hemen horrek nahi izan ezkero. Korreo esan bezala eraziko Sicilioaren aitea. Nik luzatu. Esan bezala eraziko garri hartako ostatu legeak denda bat zera zuen da anaparratik agertu akareka saltzen da gozaldi egin da jarrondi bat egin duen azpekira jeste bintzan ez nire egin da jetxita gora zerbait korreo karritu eta bat korreo zara bintzan ziren ikio bastante aparroi korreo bintzan egin bezi jetxi bere mando zara egin da azpekira eta beso bintzan izan guztu beso bat guztu Azpetein amaretak bintzen motora gara lehen da, horrela jote bintzen lehen mando zarri egin, arro izan apetika. Han oin eskombrera edo lapazio ortako bizona, ardik askarratu egin dizutu beti. Nego bintzen da lurra bastante etxo egin eta gain bazarri, bere ardi xarri ematen duzinan edo ezan izan korreo zara gaineko gozei egin gara segurozko. Baina jo zanien Korreo zarrarek, zantzilon. Lapatx, hartzai hona izateko, ardi erren gehi eukak. Baina, ala izateko, egin dugu gara eta alaumaka jarriko baiz. Edo sortu zan. Zepai, aipatu du honek, zepai kasu gara, zantzarra, ninteko zan hobe, izketan iaia, hobea zalda. Arek, arreba bat, gure osoa, eskondu zan, Maria, atorazko zan. Baina, hola, zuhor luz, piti bat, zuhor kargo da xentako zan, Maria hori. Ure neskara gazti ez ala, azokara, azpendira dira handikio da, astu egin, anai arreba horiek, anai arreba probitu ez, zerbait ez behizan zerbaitko da. Aztendi jaio zan, dako zerbait azti gintzan. Zenire bezala, zuten dena, baina ez zerbait gutzen bez. Kontu da bere arreba zagoen ibileak, arreba hori da badago moz bat dut, eskaraste, fialdo horrego agabutzen asei eta neguen, etxinetzik kaminoa, ez toz arreba kaminoen bera, arti beste bigiru kilometro gotu eta eruna zabaltzen azitu arrutxe. Arreba horrek ezbetira, doktore xaman azaldu egin baina eta bere hori entzeskan ikuzun da, zure, zikian zerra egiten. Aquello no, ¿qué quiere? Todo bien. Se perderá el mundo.
Azpindira gertu batzen da, neska hori goten nerviosa da, behitu zugurri ez egin egoten da. Neska, garbi ez aia gata gaua betzen da gone nasek. Hola, hamabesker hartu zuen garaian, azpendi da, txapaketa, famoso hartzen da, Baxar ere bizu txapela irazen Donostiako saioetan hirugarren presidentu metzan da, zebe ospera esin hartu zuen. Eta handi ondaneko igande baten Brasila, igande guardia jondata, nezatan, bikaio xarra bateara, beti bezala, bere zermogi egitea eta gure jainkoak jakingo dezuen bezala 6 egunean intzuen mundua. Hola esan da badirudi, presaka egindako zerbait, eta gauza asko gaizki egindako ditizkela baino. Ez. Jainkoa zerbait egatik da, jainko. Eta egin zitu gauza guztiak dute beren zer egina, eta alperrikak hori gitzune zer egin gure jainkoak eta alter egin dut kriston zermoia gure apaizkal horrek. Ala gaitza zeberan, entzuten, erten da tabana ontzinean abaiz hori dutopo. Koño? Iren bertzen, egin Zemuzko zerbe egizio eta, zezu txarxarren baino, egin da egin izan atezuen, baina perino, zubori izatzi eta. Zatezu, hain du altarek itxula ezaren baino, nik izan duzko batzuk eta, altarek zeintzien bat, hiru izan duzkizu zuen zian. Hiru gauza hori gaitz. Gizon ezkontiti, egunez iriargi eta etxasun eurri. Berek gitarrak, biztune, anailanak da, bizi. Zemaz zeri gatu egin beste ematen horrek. Martin, txea jotu zan zarko da. Gehienik kabin bizizan da. Han horregiko soziera bertzan, soziera horregiko baino bertzan da, indara jazan da, ikus miran juntzan, zemuzko soziera bertzan da, igande horregi baten da. Artien, marbiteko eta zera hartu egin doi baretzan asko zautzen gura bertan. Eta egitare munduko ibili horretan da bar dintzen, Hernan inen egin duen horoxe marbiteko jamat eta hango laun batek errezeta txura bera egin ziren da. Horretan bat tarteka preparatzen indik eta baino, arazo eta igande batek gure hain mordu bat eta txiskon zerolak preparatu zizieten marbiteko. Beregi zeu Martin hori azalduza, egin dut da. Ati josutu, joño, zertaratzen da mitxe, mendigo eta dentiaten ezemo oso fila datuzo ikustetora ekin da. Pasa marrota. Pexango handia zerretu ginen da. Asko da ondezu da, ez? Jare maien. Ez hor, lupo ondiko, Marmitako zeu. Marmitako hori zerran. Bai, marmikin jatzen duzi. Beste bat, ez dira, kontatu... Hemen izan Olako atal diazten baino, haren izkietako forma eta gauzak esateko era, tripua botatzen dut. Errazen betabarri mazan, Xabel, aniguruko mutin zartanai, txortan egatzen zion atzo. Atzo motz, baldara bozak, behintzat, mendiola xarrak bizketabla morroi egizi, morroi xarrak. Ari lehetzai, barik, morroi garratu eizakit, entzatzen dira kunda eixar horrena. Tratu egin dura. Iruru pesta. Bizketarroek, bizko da, horretik batzen, behin bazen joan atxorrek, zioak ezagatu. Azarratu egin
Zer horrek, bizit horre zen digatain eta kartinen izan berri behar, gomazko berri egin dago eta eixo, hartu kartinena altintzen. Erazien da, gorra. Atzo gehiatzen di marran zuela eta bendion erazien dira. Ez dago etxiste dutzera zer montatzeko era. Berregi Martina Botrao juez de paseo udaletxe zerretu trabanda. Eskandalo bat. Udaletxeko atai hortan, da sartutu marro, atzo hori. Bere marra egin ez dik argun ezarrak. Bon, ze baso zandan eta honen egin lukizak eduzi. Egostin arrekoan. Ez da pain, ez da bain. Ondi hortxe egin jo, tetian jabatzen. Hortxe korpun egin jo, berrik egiaren. Este paz, gara, cosa. Prinsete, nik hori hartzin dugu bat, jantzin duzu, gertze zarrega, atxorre eta aitu trepetiak, berrik hori. Zaldiek eta motori bitzona prenu esan izan, sostenak izan egin. Titi prenu zarra. Han etzion lokarek hasi egitzuen, usteik abakaz horrek bazera. Gure ikusi bertzeako atzoaren garrapia. Ordo esan joanek, gara jartzen ba, emagomiek playan da zeik gabe, sostenik gabe ebiltzeko proba egiten mentzuela, boligrafo labiz bat hartu, da, horren aztoian jarri, labitza eroizen badin bazan, hantzin behar. Ez, eroizen badin bazan gabe ebiltziteken, baina labitzek atiatzen badin bazan, sostenak hantzin behar, eta esan dira horrein behar. Hale bordun, labiz bat eroizen bazan da, labitzei, baikia seagatzen nahi dira. Baina, haren kontatzeko zehaude, zatu bat zen. Besti Herman, gure egin urte asko ditzen lanien, langile oso bezan gainen. Langile hona iziatiz aparte izketako zuen gatz bat. Eta, zangura osoko bat, nahiko tipo baldarazak izako bat. Izketan etzek zauketez dut. Nire izan, izugarri da izketan txarro, eta dinio tragatzen dugu baldarazak izan. Eozerrek gai atea eta esatezun giztunak iztik hori behar da giztunak hori giztunak behar eta nik leheran esan zioen emote biztik ireze dago amarra ginen, zeo gehiagita. Giztunak da, Germana esan asmatu dago, bat egin gertuna, amarra ginen orutio. Muchísimas al menos. Hola, goege. Zirka koina, ematen zituen. Beste gero, trekutarrak, treku hiru naia. Hiru ez, lau naia nire. Bat, Granada bizian, ze hori? Javier. Hori gurekin lan izan, eta hori da Txantos, apalantza Txantos bide oso basote ikutzen gure, eta bizio ikesik ofizial hormazi ginen egin. Nera zentik gara, zean marretxe, ikustulari batea eta haitxe egiten egin dela. Bi kofra bat eta eman berda hori bide eman ditu, Santos eta Javier. Entzat ez dakit Santosen bajartu, o beste gora matea hon berra bat entzat Javier hori dakarra jatu zen. Berko zola ailan zego eta bere enpresan moño behiratu bat eta bi portugez gazte, etorri bere betezien. Oso mutu politiek, ondik ene oporretik gure, da gaina enkargatu baritzen oso mutu politiek. Baina, espainolez oso gutxik izan artik, da euskaraz muski zidez. Bi gazte horiek gaina politizio eta hartzen momentu bintze, zalde dago, eman dizkot, Javier hori, ondoa. Pero Javier, hagi botu atorko bai. Momentu me jando xerezindik eta hain dago, zertzan jartzen bat, Zerla grazia gehiago. Ez da, atzalde hartan hori gizien jurentzen bintzat eta zer? Zer gozei zertak egin da.
Egin daike, alkarrein kontu zuten nemozko alpergatu da. Beste anaia iotzelua, joan eta azperi bat egin eta kibilak goin erozen jati, behozen jaki zer den kibilak. Baina, lehenbiziko berri hartan tamar bat urteo, ez zara zautzen hemen, zer hori, informazio hori. Zautza hori jo entzia jundia, lanea, eta hor bilo, mazkaila funtzinen nahi horratazioa, dinak kibilak izan. Treko behi biletan. Rauz, sartu du horra. Oso zan bezala, kibileta. Alboko launera ezu, neki nahi gozertzik da. Ze moztu gozertzio da. Gozuz, bai? Exatxo, hau patinago. Hodina naia etxin, gotean etxin aitzeana, hemen ditzalien marrukineko zenerdedek, loitza etxek kontozien. Dio bat da, iman, garegetua, atosio. Ez baino treku etxin dutena. Hori binezan, behintzat, barruti hori, hango zelarrak zinguan da, loitza etxek sozile egin zoan. Ze, ondo handi txegu, izateko bedarrak eta ondo, bai, azken edo horna, lego uste hori, ikan duen, zelerrezko ibili ginen, ze bat da, lehen, gare baten gurdiek agatzen ziren, gainin jarrita desak fundamentu dut, ondo zegoeta da bain, bakarrik honda, sarri egin karratu aldamizte bat da, horna da, karratu duzun bergeo, hormedizko piztartako tira txartzain, taktara dola, bireko ahi txaran ere izaio. Horna dela hori. Behindu ere Kristo atzea pakarrik. Marga baten karreudu dago batzen da. Zelerazko ibili. Ordon, maldizio bidea gotako. Maldizioa. Okotzien hau bat egin arte. Sara Bartolo, motzena otkinan behala. Entzete, laun bat joan egaten zegin etxin, furgonen hauzik zuen, Bartolo horrek. Ez da beste zeinan ez dionan, zuen etxea, asfaltzea eta furgonen digataikin. Joan, zein horrek etxea, furgonen duzerena ezazatu, ez da nahi horrek eta. Sartu nintzen, zugaldea eta arreba, zein ito lehenko etxea eta inon, zeo bat da, furgonen da horreten, hartxo horrek gari, tente ibiltzik bidea doa. Zara bat erreite, zara eta alaintu bat.
esan zuen, nakala izango, gose egin beste, Donostia bizitzaren arrestu da bat, taberna jertu izango zen, azte bitzat egin jaita, errezilea, torre berda. Pentsatu dut, torre hartu bere dut da, torre errezilea. Amaiko tabernatik xeko laxo, iruriko zoua. Iruriko xanti, konponda, zatu zuen. Lehen, baina azkena da dira antiru dibitzen, asko da hola da. Ikusi dut, zogora hotzen egin zanen, zogozta izari, xanti hori. Ez da horrek kapan inizioen, ahi gaita. Eatu, izan bastan da, nioez, nien ez da. Errazei, hastia, ziste xamaratek. Pentsau da, mentara ino, mentara ino, izan da zako da horren. Mentara ino. Baina, zure betxenta, bai, betxenta. Errazei da zorren baina, errazei, ni xamara zer, ez da horren zor, nahi bezan nio bezan ikusi. Ibi usantik bada gari, antea hori. Zogora batzen nahi guan da, baina, esan zogora bezan bintai. Neure dibrain txona, egorozko zara, ez hau du baina, izan bezuna txona lasai dut. Eta basarri zaren ezimei, erretilea o teretu horretzea geni bezetu zizkio eta anemozan premia segurozko eman du basarea oso egiteko gigande azalde baten egiteko ginez da ikusi dute teretu hori nola da onda hau opuntziko ze posible da bueno egurutzeko nizko ustentzia inean eta kapillo batzu dut ala da egin zego eguregun nizuzkan da bueno, baina egurutzeko da bosko batzuk da sartu behituko, sartu egin batzuk eta bat Telea berriz egin bateo, telea berriz dizu zahar asko gormen da. Lehian, mentabrik ondo hartan, zen zuetzen zoziko erakanuan almatzima. Menditik egin ikatzak eta jertzen zilean da hango hartzen zituen, eko handi gurde honditan, emateko. Ekartzenak genero lastu eta bara gara ekartzen zilean, eko handi manatzegoa. Txore horrez, telea erantzegoa. Karrita, bieken bat. Bueno, lan hain hemen zuen, azter egin goizien. Etxiko zala, sumorozta horiek bere behixara egin. Eta gurdea egin da, beste karretzen lan dugu ziola, hau zorrek eta gero hau zara gozola aurrean, ez dutu eskatzea eta beste egin zula, zuen zala bere behixara egin da. Etxia, sumorozta horiek, da, hartzitu. Arrazo lan egin gol, honek egin gerta, gano egin dara egin kustu igual da, ature asko eman asko egin behar da, karretzen hazen egin nintzat, nahi xamara zadot izango, ez bera jasen nintzen, somorozta behar da. Nege magari tagliato ondo bugatuko eta hautzak biexio botan eta ez berez gutxixo pasatu baino eta ikizka hasen berda, egin hartzen berda betiko historia egin da. Azkenean bintzate hautzak nahien eguru gabe, ego tegia gabe hali nintzen da aiztitxo aldartan golauan galtzara lapasta bat egin guta txartxarra hautzak berabile bizkaren da aldindik aurrera, oinez beste haritxo xarroekin pixatak egin jola unpilezela bere orma xarroekin da han buelta xarroeko baten hilago ezin da horiela urtera ektemio kalea utzi zotin zenio dizitzio gurditzen horre basun bera gire zate ardeko gaitan duen da hautzak horre duen goitik somorozta horrek ez da nintzen penizia da kurrukin de Zer pasada da, uste konta hori zozatuko gehala. Oso zematen ditzen. Harek, etumetan, ementzia bere koinaua. Edari bile aurrea, bastante zahartzen aizienak eta entzen bile gaixo tokatu zen joarriko ondo ezin. Hanxe, antzan bezala, bita. Eta etumetak horren alaba, somorozta horren giroa. Eken argiak ematen
izate ordu bat bideo bisita duan da bestea eta uzaitu osabari bisitatzea. Kaixo osaba zemuzare eta hemen nahiko da. Arege animatzea bidea, zu hola ere gizuntzare, zu onduzare, guri zura bide eskaxa da. Dena nahi Erroiste beltza Erroiste beltza altxola kapela txorro nebetzen nola zen arga limundo txura mazarretaren nio ikitoa deno itako pase egiteko baza esete eta zurra izan betzen era dixarra inan erroiste aldazan gintzen Erazkirien gara jartzen dut ezkien, lagoz bat, azkera jantzezan gaztena, ozen gurtine guruzan, erdoiztak jantzezan. Ezkerlan, ezkerlako mugaxan dut, ezkerlan agiari mugaxan dut, erdoiztak. Hala behintzat, kamine egin ezan gara. Amaiz gaztore kunda erdoiztak, eta erdoiztako eliza horrek erloju bat. Oini bat dute, ondo bintzak konta eta agurtu duzitu bere oso hortako hango bestenetan bizitik kontak handi hor dut, zuzen bertu da bera. Eta agurtu dut abarta eta hango kontolatu da erlojko geldik zeola. Gaur, gelde gainena eskomotorin erlojko biltzen du, baina gara hartan ezak biltzen da, baina. Honeko pasarri gara eta lanine garaien da ze orduan jakiteko da, matxan izentiko goma izango du eta bez horra egin du bere ezin jokxua. Ezpetira junda, errojero bat eskatu jo presupustu eta zema kostakoan konpontzi eta bat handi gure ikande bat egintzat, ezagun duen urbildu dutanak, azimite jo biene eta nik uste zuen genizte mesede egizuela eta erloj goxe matxan hartu uste dugu izango dizekela. Eta eskatu bet, gaur kontua eta honi beste diru kostatzen da. Eta bagoitzak atein dut, zema basare zaudeten da bagoitzak hori beste bota eta bale, konformeta guztua eta Jose Manuel, ez zentza oso elizko ere, Jose Manuel da, ez da torrek da hori iztean karrotak hori nikoa, behar dixarra egin bide horretan da. Komiso letzaldea hori, bilatzen dut da. Behitu aregetzen da, peire itxein egin ma, begiziak, norte egizu dut bat, nosko bat. Zu zintzatzu du, apaiza, onditorren ez da, kontuatu nahi zuen horrek eskorretako rojua, ez da lehitzen, da, hoxe horretu lehen dut, estilua, estetik, da, nabre kontu emestea, eta hori xio, makina txorroi, zuen zabentzela eta ez. Zeronak, osek dut egun jan, erartu dut egun ean, lortu dut egun oira, eta nahi hori dugu haitik, eta berro gari parte. Izu zen dut egun apaiz egitea, buru modon horrein egotza. Hola, dugu hori osatzen, apaiz hori egitzen, eta ebenik misilio eta Amerik eta dortan nola dut edo lana indut, agurtu du besteanak eta ordu negure beltzan bota. Agurtu dut, eta junda baiz. Eko semaro segunda, mixena, dixara egitera eta aurtzen etor. Noazu ozta, Amerikita, eta antzio Amerikita gara ertan, diru ikia, diru bila zen, apaiza Amerikita, zerta, apaiza Amerikita. Ez eguzun feri santu zabalduko du hemen. Altu perezoaz, lehen ikian gaur beria, Huxi ezpak hain zen ondasun edain fedez horrexan bat, derri horren berdu, zuen nolak izuta. Mendik dut horrenak anutzuta etorzi eta. Gero, apaiz horre egin dituan, urte batzuk eta etorri da bueltak. Eta no eta erreste jende horre egin nahiko ondo. Gero izan,
da berak bizitatzen gogu. Funda bezala beste. Betiko kasu dut, beste gehienak egiten dut da, Jose Manuel Falta. Parece jokotik. Da egin gatzen gogu eta kuntzaile. Kaixo Jose Manuel da, zuzi itxaki dut, saltzea gortzen horatola. Bai, izarra kopatzen ari. Onuzkio, errazun da, zigo zin bat, kio. Horrezko bat bai. Jose Manuel, dut amazit dute bat jozu da, zea da kaso mazit, horrezko bat bai. Zu esate zuen gure jainka horrek, ni zerura gui bat emana, ezat aukia, no? Inpanero gui bat emana, gizona ikontakia paitiko. Beste tarteko purgatorio zuen negozi guztan horre erzen ustu bari hor ninu dut. Beste, Bartolo Amen, bastante famoso, honek landetan hortan egitzen dut asko, eta honek egiterik, hauza horretzen da, narraz bastak izako da, baina izketan da bai. Hare gola normal izan, egiterik jetzen zuen hortan egiten. Han, azpete inguru kaziga, tipo bat, peluka, peluka, bere zerita hautik ditzan egiteko eskari bat. Erraiko gehienak, nahiko eskarro egin dituzko ditako. Eitzat bat hori eda, mendizale eta horrenak zaneo, maratako etxena, behindatzen egitea. Egin lan gabixen, egin da. Eta benik egin falta hau zen, mazto horrek, sartu zan beste peluga zori. Hori eskari aldute? Keo? Gutxi. Gure egizarrak guztitzeko baina. Erasako gara, Patrika sartzen egin gara. Beste baten amatik aldoritzen batek amatik bizitzela. Amatik hor da, haintxe, alman bezala gaixo eta zein da. Jareke, zuen emakume, makala baino, bilia, izoratu garen da. Ez! Bili hori txindeko berri-berriko, hankauzke izoratu Landetan beste baten, borratxo batzan, mehindatzen bezala, hanko deskare, zirikatzen ibetita, telebistan, biagara egin zain ditzin. Biagara. Neskabarek, zan ditu. Bartolo, zan duzu behar biagara. Ze hostia hori. Biagara. Zer da biagara? Biagara da, pastilla. Pastilla hori hartzezu. Zure kanainak tak, dugu gora. Hori gaztu egiten. Otamar urte dutan, gestetik genuen batzen da, hori Beste, tabarrako neskamatekin hasi nintzen, hemen da nabetik amak uniek eta amak indergok eta horata. Ni ez, nintzen nintzen horren. Neskabaren nintzen. Ez da hile, namai, golos ez da ez, ez, ni nintzen amak da hile ez. Bueno, vale, nahi kuideu. Espiritu Santuko horreta, ez. Zaranan da hile bai. Ama no zitea. Ni enigin horretik gura ama izegunan, neska o atxo nahi nana, ama nik minen horre. Urzeko pasarela da lanea eta Rosario zen lan hauza de Osama amare dute, amaia dut. Nik bat emako bontzera, eta Zeraren etxegoren zede, kriston.
Chiara txeko gara. Da, marto gara, joan nio. Txeko asko zuen eta txeko nahi, bai, menduzko gara egin. Espetiko, adaki, kaskileari saldoken izkio, eta noiz induketon arrastu egez, behe modu jaten da, leko begira. Asiria, gure bizta pixatzen da, kanalen ez baita, gure beste, lehen museo da nireak, bentabarri, daudela, izan da nire, lehen maztien, azpetiko ikasgarri eskolako kotxe raileako jartzitu da. Eta horretiko erdoizte aldako bire estu hartan pitzetio tarteka. Urrati eta aldare. Uste hartan bintzat, hori nintzen, astonten nintzen. Eta bintzat, zante jo uste lehen duzu baston hori. Lehen guen karregia, ikustia du? Bai? Noren jo, zaotako txarbo du, arboli nazien bidura, gortze, Oño, arboli atzien bizialik, zamitzen da, egrik, buru dizetik eta. Txekorro. Atxekorro zuen, lehen duzu hori, atxekorro tagazien, gara baten gu utegazte gutuzkoaren dineraien, eskola egile famoso, eskola da liburun txugintarro. Eta ordungo arria zarra egin eskola. Eta gainea eskolaiak preparatzen da eta plazan egiak usten da biltzen eta guztien txeko eta hori. Loizan etxe oringo honen aitzona, Luis, ozogu bat, plazan de gertugu eta eskolatzen dago zortzegit eta una. Beti akarri ara ozen hartu zen, atxeko hori eta loizan etxe Luis hori. Egunon, zarabita, askoan egin behar zuitu edo zoroztu. Ze, apostu dina da gala, betigo, mundu eta indi, marka zen goi, karri, inizio ahora horita. Bueno, zoroztu zuak eta ikusi dio, atxeko esko ez dela zen. Asa da duta, zurizu dina zoroztu eta. Bueno, azitxua eraman dira. Honek markarik ezin, behin, zainko egin horrela. Nahaldek, aurrin daun, lizar gazte hori ilugo beza moztu hori. Ez da mairuren, bai gala hainkoa. Kogatu goi, horren gainea iota nik ilugorpe eman artea hori zentuare gainean. Bai, lasai asko. Hamen eta gogatu goi. Bale. Atxeko horrek egei, argo gazte horren gainea eta hori zartxe horrek. Imatzko, biz, hasta, kristonak eta hartu esko euskaren etxea. Hiru horren nagoia bat, bihar moztu bat. Etxin zen, nahi bat. Enu da nago zara ez ez. Zenbat zirikatu hain beste emate hori izan da. Lehenkoen, laxabata biok liburu orkestu udaretxein da, geho gabien irure goran induzien, bondiko goiko zertan, kultur talde bat zara, eta hain erakin ez da bat, anu ginen, handara gazte bat, bizkila zuzen, aurrak lagotu urte dugu euskal eskola, gotu eskola, anezan duatzen, zuzen da. Ego artian zan, zari, handara zari, udaretxein da, errekantu joan alaba. Bueno, oso ondo, eta ez dira guztuz, eta lehenguen ura abatxiko egin zen egertera, zantzina, ama, hori izan zintzen, izan zertzen da bada. Txuri honez, handeren dut da, zerari, errekandun alaba hori, ez da, aurrei, Zozea guztetik ego, kenketa horreztarra guztetik egitzen, zanitzion, bueno, zuz aski txiki bat edo zuetzu bost zaharra eharrak. Hiru guztetzen dira. Zema gehatzea eta kentzez bari zutanak.
andereño. Eta pixka eta azkarra esatzen juteko, zu izena zer zuten. Ni Marikarmen da, zu eta zu miren da, ni Joseba eta hola, nango. Pasatu, ronda horita. Oso ondo. Asi gara pixka eta azkarra esatzen. Marikarmen, zuk eskolako lanak eta eskolako dutetik aparte, etxian zein dizute, amari lautzen diot batzutan plateak gabitzen eta Una zugatek abitzen da oso ondo, eta zuk eta niki batzuten nautzioetan, amari enkargo gehien da plata. Beste motiuz robatek eta nik etxei lautzioet beraga biltzen eorteiz eta hain zilean da atzatzen dut, osio, egun ez da eta zu etxei zaitezu eta enbazu! Edartetik norbaitek zuzeo galde klubesan. Errazen da gaigo beste zuzue. Ziat. Beste liburu bat diteko baina hau, Buruz izanko. Beste botriza tiki bat. Hemenik, egon entzaten, gure zera honetan kultura ginen, utxune bat behar bat zuek egin kultura gotzate. Aterade gehienak izanezkoena daudela. Hori gizarte bat inspirute bada, gizarte bat, bere lagunarte giro, taberna giro, edo auzolan, edo zerabinetan egiten zena gizonazuz gehienak, eta hor inguru horietan sorruteko dira hemen dauden, pasaizok egiten zuenak. Baina tartik bakarren batzuk hori alako bienak. Eta guk desapello botat bat, nik uste, erraziko emakumia seguru asko ez diela izango gizona peinadoresa bizketan. Eta ateraldi horiek egon itezkera hor, baina horiek bilatzeko nik uste beste emakumea leberko, da segura zuegu ez dizkibela gertago. Eta hori ez da, hori beste desapello gara, beste novela, atrebitzen dan hor, errazilak gazte eman, Berzola etzan bertzane pasatzen lagun zerbait. Berzola etzan bertze eskolak eta bizkete zizien arte berzola etzan tabernako produktua. Eta emakumiek tabernan zartzie hain zukoten dedikatu bat, gure demoran da bat, eta emakumiek zintzen izan berzola. Gero, aukera eman zaiotenien eskoletan da bar da, uste, ze maia hartzen egin emakumiek eta hemen hori zerbait gertatzen da. Hemen bertak ezin egin adie, auzolan egin da lan tokitan tabernan egindeko atxaldi egin da bar. Beno, hemen kontentu zari bezala, bi gizonezko jundia, eman bizek duzi, baina bi gizonezko bi goztea, bi meina, beste zerbitadu, zerti eta bi goztea bi. Karrea latuko jo, da zari bondi eta gara esan da, han lau batzu guzi mazter ez egin da, bat, temaldi gertzeko, eta gara gizan bat, bibliotek gara. Eta, zin da, karte komplet, teko beste kopa, eta balinte, beste lornek itxan, nurte jo, eta egon ari buko atxu, ez, mi matxek. Biga bizien egin dut eta ez da, bakun zatxe bestean gara dut. Horrego bezian, mezetan egin dut topo, bileak. Atzo balinte xamar ikusten dutan, etxan oso honizan da, atzo batez, gaur zeko no? Otru. Andriz izan dio, euren baterik, beste itan zehazan zik. Emakumea bat ditzeneko horretera errezaino frontoi berriak zute egin gala eta frontoi berriak bastante zaizentzun da, asko ikarra eta igande gara jenda gotezik, pelotan egin eta egin ditxente. Eta gatzuk, pelota saio egin da, hundi pelota gana, egon dira eta zeran nomade behan duzen arte lanik hartu nahi, etxeak gintxe, hondik haiti berrak jenda gara. Euron da. Salde bat gara zuten, ez da gopa, bizien denbora egita. Arai gozita, arai gozitu, salda egin, no? Bueno, pikatzeko zerrago zua eta segia. Segia. Eso, intensiua.
gestión bat fundamentalikoa da bera trasko gehien eskino atzua besti izose zer resulta beti zuen ezkerreko bela izarren estan diro behitu dio zerrek nire gorek eta txure bat ez dago zerre ondo dago seizile gero eta seizingoa ba eraria zokoetak eta mazio eta Carlos sos, eskurik horrek baiki gora gaino. Ez da hori, bai baino, filosofiko ziren, bai baino, gizona azken baten zugaiz bat zela. Lehenbiziko ahar bat igertzen da, gaur beztik, arre dios. Hala zorik duzu gaina, da hain beste ahar bat leheno igertzen. Martolo, model zarra selezionadiko gure sosiera inda txarri zementu ez dara zenata. Itzate, lehen gore analizi izkion da, lehen zan dune, biara beste nuri bekari dira beste denako da, analizatak eta. Ba, izan da behin gortan horretuzio, xibisket. Gutolete zatzen egitu gara dago, eta hemendik aurrera jan bintzat ligero xamar komplexen zuten. Ordun kafi, ligero yo la verdad, polako historia Aitiotan ara ikusi damen, kultura baten adieraz badago, errazi inguruko baserri giro bat, eta lehen esaten jarren duguna, baserri giro hortatik gehi burrundu gehan garaien ustez kultura gehala zenbat balore galtzen nahi gehan, eta gaur egunin hezkuntza mailean ikustea, naturaleza horren inguruen ibilita personak sormena da beste hainbat balore gehiago irabazte ditu bat, eitartze ditu bat, eta, bueno, hau txikinez, aize fresko horren adirazle bada. Azken baten, borontate horren egin baina nik uste, aurrera penan izendien gauz askotan atzerak ala izugarria egin deula. Nalduzu, azbego horren egin baina. Bakoitzak egin deu mundu bat, hain mundu bakartia, hundi gara, lazkaon da, pekin da, alare niko baino hor, Gute zairi ondita eta hor torroetan bizinak jendi eta badirotik bakoitza apalatan ipinitako digiza batzu dira persona bakoitza mundu naturali kontatu zaukate, gero bakoitza da bere telefono mobilea, bere ordenadorea, bere telebizioa, elkarrekin iztu itzeiten, alago mundu itxi bat egin dugu, eta orduan elkarrekin, nik uste askotan zantzegen hori, persona, esango nuenik, beste animali mota asko bezala xer, taldin ibiltzen egin dugu gara. Eta egin dugu guztu alderantzizko apustua, bakartik bizitzea eta bakartik bizitzea horrek, idazten da hendik asko daki, irakurtzen da badaki, baina izketan ia garko gaztik, ez dakit egin motu dira, alkarra egin ez behitu, lantzen ez. Guk leheno eskolatik erartzen da jolazien da kristu eta launarteko gero baina etxe bakoitzien emeste aur binen, hauzuko etxean beste emeste. Alago talde, giro, betiko, beti ez, hitz gozo, baina bakarrekin harreman hori hain taldeko izan dugu, eta nik uste alkarri asko eakusten zailo bat da. Postak eta peinak alkarri kontatu eta asko zimundu politia dudala, aurrera penan izten ikusten dugu, kajoietan bizigean, bizitzen kajoia baino, hobiz eta politu zalozten lehenko bizitzen. Errazituta, erakos behio bat, ondik gine kutsuna kutsolteko, erdio azpetzen daun zoko berezik hori, hane xena, gerotak gai da, kutsatzen baino, ondik geuzten badala, lehenko engatzori, eta politia da bestenik, bizimodu hori bertari ezautzi, eta nik ikasile, uste, asko egitala, ez da egin.
Ikasita gozatu aldi Luis Aletxek ondo zion. Akatz bat, zeukela liburu honek, hau, gu hori dela 50 urte, hori da bizan bale magin, liburu potolo hori zingo bentzak. Arek egeo, lau negela, zango? Bueno, humano da, eskerrak nola ez. Ia, liburua zauzatze den, da bez ere maizpide eta roi. Beroak gaurko saio osoaren esentzi ez dezue kaso aurpegi batzutan ikusi duen. Hala ere, aurko litzeke liburua irakurri. Bigarren bat izango dalako, zerbezin kuarta luzia duen, nahiz eta begatu hasi gea, eta datorren urtean etortzen badera. Ea, esentzi osoan jasotzen dugu batean. Baina da hau irakurri dira. Eberako batzu. Aberatxo batzu bai. Batzuk ere esan. Beste plazer bai. Zuei.